Oskar, genio biziko pelotariak zineten. Zuzeu, Irujo, Goñi, Titinbera ere. Handolako horatzen dituzun momentu haiek. Baina bere aserraren korapiloan... Atera egiten zen. Toma! Hautsiz. Kalia etxarren. Gaur egunean hori gartzelara. Nigo atzen pasatu zen hori, eta normalean bakoitzak egote ginen gure silla jartzeko. Eta, ni nirea, inuen hautsi. Eta xala, frantzesa dira oso respetuzoak, eta atorzan egana. Eta eman zidan silla, eta tori, eseri. Eta nik zara, Xarif, jota zurea, igual da, eseri. Eta zentatu nintzen bere sillan. Zer esan zituten etxean hori ikusi zutenean, irudi hori? Nire Andrea lotxatuik. Nire Andrea betikoa, estás loco, nola aldezueina hori? Nintzen ez zuitea. Nik ez daga kulpe dago silla daula hor. Lekutxarrian. Aula. Eta hor dagoela. Zigozko aula. Eta eskutitzak ere etxera iritsi zitzaizkizun gainera, Oskar. 3-4 aldiz, hori, eskutitzak esaten, ez juramentu ez botatzeko, eta, ni askotan, hori, egin nintzen sartu, apaizarekin, Jesu Kristorekin, eta bakizu.